Unkituta eta oso eskertuta agertu da Oier bere agur ekitaldi honetara, sekulako omenaldi polita egin diote hemen Sadarren, zaleak armaiak bete dituzte, zale batzuk ere negarrez eta dena ikusi ditugu, eta orain arte zalantzak baldin bazauden gaurko ikusta seguru esan daiteke Oier osasunaren ikur handinetako bat dela. Eguna, igandean etorriko dena. Atzeko egun hauek ere oso bereziak eta hunkigarriak izan dira. Oso momentu bereziak, ez izan behin gertatzen diren momentuak, eta eske saiatu naiz ere disfrutatzen eta zukua ateratzen momentuari ulertzen, eta eske hola behar du izan, hau betirako geratuko baitzait. Onartu behar dira gauzak, ez, datozen bezala, eta denak dauka hasiera bat eta bukera bat, eta orain kristian ilusioakin eta tope datorren gauza berritarako. Egunetik egunera ikusiko dugu, eta etorkizun hurbilak esango du hemenan edo bestean egongo naizen. Eta agian ez dut jarraitzen futbolean, ez dakit. Benetan,